Gaur, otsailaren 12an, Euskal Herriko torturaren aurkako egunaren bezperan, Nafarroako torturatuen elkartea aurkeztu nahi dugu Nafarroako gizartearen aurrean. Hemen bildutakoak, gure historia hurbileko une desberdinetan, tortura gure azalean, jasan dugunon testigantza bizia gara. Baina baita, torturaren ondorioz, eraildako Nafarroako herritarren senideak ere. Jakin, badakigun arren, torturaren errealitateak mila aurpegi, mila ahots isilarazi baino gehiago dituela Nafarroan. Mila torturatu inguru 1960-tik 2014-ra. Bi hildako, Mikel Zabalza eta Antonio Goñi Igoa. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak Espainiar Estatua kondenatu du Igor Portu eta Martin Sarasola torturatzeagatik. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak lau aldiz zigortu du Espainiar Estatua Oihana Taun, Jon Patxi Arratibel, Xavier Beortegi eta Inigo Gonzalezen tortura salaketak ez ikertzeagatik. Nafarroako gobernuari eskatzen diogu, ikerketa ofizial, zientifiko eta independente baten garapenarekin konprometitu dadila. Nafarroan, Estatuko segurtasun indarrek zenbat pertsona torturatu dituzten argitzeko, eta ondorioz, giza eskubideen urraketa larri horrek gure lurraldean izan dituen ondorioen egiazko argazkia lortzeko. Torturatuen aitortzarako biderik egokiena dela uste baitugu. Baina, bide horretan, Nafar gizarte osoaren babesa ere beharko dugula, badakigu. Horregatik, agerraldi honen bitartez, ekainaren 25ean, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan egingo dugun mobilizazioan parte hartzera gonbidatu nahi dugu Nafarroako gizarte osoa. Egiari bidea irekitzeko unea da, bultza dezagun denok batera. Sin miedo a naufragar por ti. Tengo miedo de no volverte a ver, de morir desesperada y condenada a no volver, y condenada a no volver.